Kaixo txoriene martitzen on, Zigoriturreta. Berdin, Patricia Beste Bitere. behin, hementxe txorienen, gure sukaldien. Ze, imitatzen zabiz? Hasi bizari gumi txikixak bezala? Batzutan jartzen da, holan emotez, holan Nik honek? kirolariak agertzen dien moduen argazkietan da. Ez, edo, holan agure zarrako obrak ikusten da bizen horra. Agure zarrako obrak, holan egoten dien. Postura Edo hau da. bastoiak, Hartu eta horre ezia egoten da nana. Sartzak pala hor pixkat hor, remon eurre. Bakizu zelan egongo dien ontxe, igual manduakin txorienek endu nahian. Beraz, geratu gurekin, tontokerixak ja utzi bideu, tontokerixak esaten. Edo ez. Eta kozinatzen hasiko gara. Nik ekarri ditut, aragibola batzuk, holan, light azteko gure urtarria. Eta ekarriko ditut beteta, odolostiakin eta gaztakin. Izango die, aragibolak potentiak. Esto es esan laita zibar ginela ba. Horregatik, ironia. Vale. Patri, beti sartzen dira zu, Bueno, a ver, berez bakarrik odolostiana da. Gazta osasuntxua da, porroa bai, tomatia bai. Odolostea bakizu 2000 urtetan izan zen, Inglaterrako olako aldizkari batekan, esan zuen, odolostei dituzien, zala, super elikai bat. Bai, batzuk, esaten dauen, nutrizionistek eta azalorea eta odolostean artean, hobeto odolostea. Baina neurria, a ber, dena bezala, neurrien odolosteak ez dauka txarrik ezer. Jamar da, neurrian, egunero odolostea ez du jango, aspertu ingo inateke, erala ere ez da ona, baina noizean behin eltzekariekin odolostea, bai, jan, ez ez, txoixoa eta danalako. Aspertu nintzen aspertuko, baina kontakotzut errezetia. Lehengo ingou porrua erregozi eta gorritxuta dagoenean tomatia gehitxu. 20 minutuan kosinatu eta birrindu. Odolostia azalak endukotzau eta sartagen baten kosinoko post 10 minutuan. Osten utziko eta bitartean gaza laukitxan zatitxuko eta ogia esnetan busti. Aragibolak eingo ditugu. Horretarako aragia igatza eta piperbeltza bota, perresila, ogisa, berakatz txikitua eta arrautza gehitxu eta nahasingo berriz. Bolatxoakin, bakoitzan barruan gazta zati bat eta odolostea pulga jarri, horre bolak pasako irinetik frigitxu eta tomate saltzakin batera kosinako ditugu 10 minutuan. Holako arima bat sentitu dut hemendik. Errezeta honen, zerbait berezia bada, tomate saltzatik gonzula eta kipula erabili beharren porrua erabili behar duzula, ez? Bai, berez errezetia idatzi nagoenean tipulakin inauen, baina, porru pila bat naukonez txorienen. Bai. Horregatxik. Izte eraman nahi diezu porru. Bai, hori da. Normalian tomate saltza ez dut txixen porruakin, baina, nik ez dut sekula probatu. Probatziarren. Gaur probatuko du, bitxo, ez da txarra. Probatziarren ona egongo da ziur, beraz. Tipulakin eta piperraekin o azenarixoekin, o beratzakin, berakatzakin, bakoitzak itxen dauenakin, izango basan bezala, porrua txikitu eta erregozi. Bueno, txorienen, aragi bolak, arrain bolak, barazki bolak, gazti bolak, nik uste dut mota guztietako bolak egin ditugula dagoeneko, eta hala ere nik uste dut beste dozenaka aukera izango genituzkela bola kontuetan jarraitzeko. Egia da, bada errezeta bat mundu guztian bere aldaera ezberdinetan prestatzen dana. Lehen idatziak Kristo aurreko 9. mendekoa dira, orduan ja. Eta gaur egun, ez da aldatu askorik, beti izaten da, zerbait funtzionatzen badu, zetako aldatu, ez? Eta orduan basan hori baragi txikitua, bazeukaten ogi lehorra izango zuten, arekin luzatuko zuten pixka gehiago. Nik idatzi ditut batzuk, holan, ez dakit datorren astekoa dien edo bi aste barrukoa dien, inditxu batzuk albergineakin. Beraz, idatze ditut, holan, idatze dut errazta bat, aragibolak ezin ditut, baina barazkibolak. Bai, albergineakin, eta baina, prozesua berdina da, azkenean, ogisak bai lusatu, holan, tomate saltza batekin. Arrautza, gero hartu, xamurtu zerbaitekin, gero beti, espeziak, ero perresila eta baratxuria nik beti botatzen dizkiet. Bai, eta arrautza eta irina edo ogisa, azkenean biltzeko, eta itxasteko, batako izan atien. Itxia da, guri batek idatzi diguna, esaten, lehen berak nola bere amama ikusten zituen aragi bolak egiten da, esaten, eta nire amamak etxean egiten zituen. Hola, esaten moduan, hori, hemendik urte batzuk barru, hemendik 100 urte barru, ero jentea esango duzte, eta lehen jenteak etxean kozinatu egiten zuen. Etxeak sukaldeak zeukaten, eta etxean kozinatu egiten zan da. Horrela idatzita ematen du, eta gaur egun, bai, egia da, aragi bola saltzen dituztela, bola eginda baita bakarri frigitin behar dituzula, saltzen dituzte saltza eta guzti, baina oraindik pentsatu nahi dut, jende pila badagoela,
etxean itxuna, bai, eta egongo da ziur. Nik hori egisa da, aitortu biotzut, nik aragibolak ez ditu sekula erosten, Aragibolak beti erosten dut aragi xeatua, gaurko kasuan dan bezala, eta etxean itxe ditut, hori berakatza, irina da nire aldera. Beti ikuste ditut, arategi xetan, eta esate dut, norek erosiko dau hau. Baina, beste batek esango dau da, norek eroste ditu hamburguesak. Eta nik hamburguesak adibidez, ez dakiz egatxu, baina ez dut inoiz etxean itxen. Guk egin. Hamburguesak beti eroste ditut, prestatuta datozenak, eta zuk esango zu berdina, berdina da, aragi xeatua erosi da, berakatzakin, perrexeakin edo, egin zuriek, oitxura kontua dala uste dut. Nik egia da hamburguesei gaine ez dutatzen ezer. Ezer esaten dudanean da, ezer da, aragia, gatza eta piperra. Gatza, terrasilla eta baratxuria txiki inda bai botatzen dio. Baina jende batek, baiten du azkenean hemen egiten ari zaren antzikoa, baina gero bola moduan egin beharrean hartuta zapalduta egitea. Hor, Josema Azpeitia, irratian ere inzioten elkarrizketa, egunkarian egin zuen horrelako artikulu bat idatzi zuen, egurra ematen hamburguesai. Batzuk esko bota zituzten burura, eta ni pixkat ulertzen dio nundi doan bera. Gehien bat, berak esaten zuen gaur egun, jatetxe elegantero on askotan, beraien etxeko hamburguesa daukatela, ez? Eta esaten du, berai, zen ez uzatea, eta txalero, txuleta, behi zarran txuletarekin egindakoa, ez dakizer kobe behiaren aragiak inda, nik, zen nahi duzu esatea, egia da, berarekin ados nago esatean nik horrelako aragi on bat jan behar badut, hau da, behiaren txuleta baten ero, xeatut ez dut nahi, ni txikitut ez dut nahi aragi hori, nik aragi hori nahi dut, niri txingarretan parrillan ero plantxan egitea, eta ero xamurtasun hori koska egitean nabaritzea, ez ja txikituta ematea, eta gainera, aragi horrek zaporea badauka, baina gaur egun, eta zapore hori nahi dut, jatea, egia da, hamburguesa batzuei, gero botatzen diotela, ez dakize saltza. Beraien etxeko saltza siapearekin ez dakize. Gazta, irugiarra, ogisa, patata, estaltzen ari zara niretzako aragi hon bat. Eta hamburguesa ondo da, hamburguesa, baina, hamburguesa lehen zer zangare batean. Ez horren kalitate honeko aragiak, ez direla txarrak izan behar, baina ez hain txikituta, xeatuta, horregatik berez frigituta xerraiz moduan jango bainituzke gogorrak izango zirela, baina horrela txikituta goxo eta errez jaten ditu, eta gero horri, gaina zapore askorik ere zuten izango, eta botatzen dizkezu gehigarri batzuk, eta gehigarri horiekin zapore ematen diozu aragi horri. Orduen, irtera bat ematen diozu aragi horri, oso ondo iruditzen zait, hamburguesak oso ondo iruditzen zait, baina nire berarekin alde hortatik, ez? Pena badala, alegian horrelako aragi hon bat, molan pizkat, eta nik olako hamburguesa ekartzen diozu, eta jango dut oso gustera, baina ulertzen diot, nik ulertzen diot eta ados nago. Baina, egisa da, igartzen dela zaporian da, nik jate dutenian hamburguesa bat olan goxua dana, aragi honakin hori bebai igertzen dela eta eskertzen dela, aragixen zaporia hona aukitzia. Baina, egisa da, nik, banazela, hamburguesa eta eskatzen dutenian, nire gustatzen gat, klasikoa. Letxuga, tomatia, gazta apurtxo bat, irugia da nik gazta jartzotzat olan gehigarri bezala, baina gaur egun oso ohikoa edia, donutz ogia, gero lotus, krema, gero irugiar, iru geruza, gero ez dakize, pila gauza, nire gisa esan, aragisa hona badan, aixau dut, ez estaltzea. Hementxe, jarri dugu odolostia, 150 gramotxo, azala kendu, eta hementxe, kosina ukau apurtxo bat, dana, holan, krematxu bihurtu arte. Arrozana, ekarri duzu, arroz odolostia. Barazkisekin da, baina arroza bebai badauka, eta hori, hemen kosina ukau olako krematxu atar arte, eta gero, osten utzi zehau, eskuekin landuko borduan. Ni naiz beti eskatzen duan hamburguesan beti, zein nahi duzu, ni beti dena daukana. Egia gero beti damutzen naiz, zer hartzen duzu, eta plateren azpian behitzen duzu, instrukzioak ekartzen dituen nola jan behar dan hori, eta ez ditu ekartzen ninoiz, eta hauan nola sartu horri, ez? Egia da, nik beti pentsatu izan dudana, hamburguesak goraka beharrean, inbehar zen ogitarteko moduan, luzetara. Eta horrela, ogitarteko moduan izango basa moduan, jateko errexaba izango zen. Jarri behar diezun guztia, baina luzetara, ez goraka, goraka koskaiteko, niko, ez dira oso atzainak. Aragi bolak bebai, honek beti garri xaukie, azkenian izango da, hamburguesak bezala, ez daki zaporia estalduko dauen aragixena behintzat bai, ze zaporia geixabokiko dau, gaztana,
Betxulen kamaratzien zabilen esaten, emaztiak ez tozta usten jaga ez da gehiago erosten. Ba, ez dut eskatu, nik egon naiz. Nik usi dut oran. No. Bueno, hor, nik, aragi bolak egon ganean esaten hontan, jenteak ez duela etxean egiten. Bai? Zer batzu nik, gehien bat asko ematen diaten arrazoia da, saltza inbar duzu alde batetik. Gero, horrekin, tomate saltza batekin, oso ondo geratzen dira aragi bola, beti geratu izan dira ondo. Bai? Potekoa, gaina inda daukazue. Baina gero frigitu, sartaia hartu zikina. Nik azken aldian labean egiten ditut. Hartzen dut, bai, bai. hartu 180 gradutara izearekin jartzen du labea, egiten ditut labeko erretiluan, gaina gure labeko erretiluan sartzen dira 26, aragi bola, ja neurtuta daukat. 26? Bai, pon, olio txorrota da fin bagainetik, eta 180 gradutara, oize, 10 minutu, gero buelta ematen die beste 5, eta gero saltzara saltzen ditut. Ze hori gainetik kanpotik horrituta geratzen dira, baina barrutik ingabe. Eta gero saltzan bukatzen ditut. Eta jazta. Bera bai aipatzen zuen, hamburguesakin, horrelako aragi honak eta nina be, txanta nik eskatu. Alberto, nik eskatu eta horrena! Ez da bai da gabizan bitartean, tomatia bota egotzat saltzai. Ja. Eta zigor ze zabizen esaten. Hau zan bakarrik esateko? Ez, berak esaten zabena da, honek hamburguesa aragi honakin egiten baduzu, bai? Pena badala ondo inda ustea, ez? Orduan pixkat, jendeak uste dituela, barrutik pixkat gordinak usten dituela. Eta hor ere, normalean txuleta batek, ez, ontzen usten duzunean oskailuan kamaran hilabete usten dutenean, bai? Hori kanpoko aldean egoteko eta xomorrotxoak kanpoko aldean daude, horiek zuaren kontra daude. Zuaren kontra eta hiliten dira. Barren aldean ez dago, zuk txuleta horren aragia sehetzen baduzu, txikitzen baduzu, mozten baduzu, bai. Kanpoko eta barrukoan ahaztuta dago. Claro. Eta erdian usten baduzu, xomorro gutxi batzuk dauzkana gordinik, agian higienikoki ez izatea horren zuzenak eta norbaiti izatea baulako janda gero, ez daukat zabela euneko eunean. Orduan, hamburguesa beti ondo inda jan izan da. Aragi honak ere beltzen baituzu, pena bada hamburguesa ondo inda jatea. Orduan, bueno, esan polemika egon irratian beditu zieten, eta nik, esan dago, gauza batzuetan nada nago, baina ni neiz, teoria horietako, dana ez da ez zuria ez beltza. Grisak ere badaude. Grisak badaude. Eta, bueno, hor jakin behar dugu, alde batetik eta bestela hor surfeatzen. Baina egisa da, denboraldi baten egon zala hori hamburguesategi eta pila bat zabaltzen, Bilbon ontxe aldatzen dabil joera. Ze hamburguesa holan, zala oso famatu esala da itxin dabe, eta hoin leku berdinean, horako ramen sopa batzuk zerbitzatzen ditxun leku bat dabil zabaltzen orduan. Igual, etapas aldatzen gabiz, da hamburguesak utzi ditxu alde batera, eta ointxe etorten die beste herrialdietako eta batzuk. Hementxe, aragisa, nik jarri dut aragisa, txarrixana eta txalana. Eguneko 50 eta eguneko 50, gatza eta piper beltza, eta nik horan ingo nitxuzke hamburguesak etxien, hau da, aragia, ona, gatza eta piper beltza, besterik ez, baina honei jarriko zabe bai, arrautza, ogian orea esnetan, berakatza eta perrexi apurtxo bat. Berakatza beti jarte dutzat. Bai, nik uste jai. Nola? Bai. Batzuk txikituta itxera, nik birreinduta beti. Gero horrela, nik egune batean ere eltzen dut, eta nahi gabe, igual garbitu gabe ero, eta berakatza lehetxoen bat gaztarekin. Bueno, horrek zapori emontokotza, sakontasuna. Ikutua, gazta eta berakatza txarrik ezin dago. Bueno, gazta motak Euskal Herrian, gazta eta asko itzein dugu, gazta ezberdinetaz itzein izan dugu txorienen. Baina nola, lehengo eta behin, izena eta zer ez dugu inoiz hitzekin. Izena? Eta gazta izena. Bada dauzkagu gauza pila bat ez, hamburguesa. Hamburguesa hitzaguk hamburgokoa. Hartu indugu beste inondik, baina badaude beste gauza pila, ez dakit, hitzak hartu inditugula, ondoko hizkuntzetatik, eta baina gazta bada bat bakarrik gurea dala, hemengoa, Euskal Herrikoa, ez? Pila dauzka, harria, aizkora, eta hemen gazta bada, eta horrek esaten du baita, betidanik erabili izan dugula, gurea dala, eta azkenean gazta zer da, animali ezberdinen definizio moduan, Bai? Animali ezberdinen esnea hartu, eta gero horri, gertatzen den hartzidura hori hartu, gero zuerua hartu kendu, gazura kendu pixkat, eta hor badaude mota ezberdinetakoak, baina guk, ekarrizkizuet hemen
ezberdinak, dauzko. Enekina da, kaseologia deitzen zela, zientzia, gaztagintza, lantzen dauen nahi. Bai, aztergai duen zientzia, kaseologia dela. Betxo. Eta, bueno, ekoizteko moduan arabera, horrela zergatzen dira. Kesologia. Ez, kas larainarekin doa. Patezia, mesedez, no? Izango. Bueno, hor dauzkagu, ore prentsatutakoak. Horre die, ore gordinekoak, egia zabala. Gero ore erdi egosikoak, txedar, kasta, eta gero egosikoak die emmentala. Horre die prentsatutakoak. Gero ore samurrekoak, ordo de, azal zurikoak, hauntzez esnez eginiko honek horrek boro bilkiak eroiek. Eta nik hau, azal garbitutakoak Munster gazta ezautzen duzu, Patri? Ez, solan izenagatik ez? Beira, ikertuko dugu Munster gazta. Gero daukagu berezko azala dutenak, horre die ore fresko duna, mascarponea, dira hor, gero ore landutakoak, mozzarella, eta ore urtukoak, horre honek triangulutxoak, erabiltzen dina botatzeko kremai eta purei eta soragarri izten dira. Baina hori gazta moduan kontatu lehik edo bai. Gazta txor. Gazta industriala dituko diegu. Horren oinarria suposatzen dut izango zala garai batean gazta batetik atarako zutela, ez? Pentsetan dut baietz. Eta gero, bueno. Eta gero daude, ore urdin lizunekoak, hau da, gazta urdinak Roqueforra, ero hemen gertu Asturiasen daukaguna Cabrales eratako horiek, edo. Horrek nire gustokuenak. Gazta urdinak eta horre fuertiak, nire hau pila gustatzen bat, ez da gazta urdin ba, baina geroz eta holan pikanti hau eta fuerti hau gazta. Nik ulertzen du, indarra behar du gazta batek, eta nire diazabalak hemen pixkat, pikatzia, holan hemen estarrian ratzetik datorren gustu hori gustatzen zait. Baina gehiago botatzen dut, nahiz eta iria zabalak eta hartu, fresko holan gazteak diren gaztetara oso ondutakoak baino. Ez daukate horre pixkat, bueno, gustatzen zizki baina. Hasiko gara gure aragibolak eta prestatzen. Hemen aragibola esango zue da hemen nabil olako hamburguesa bat edo itxen. Aragibola beteak. Aragibola beteak, hoi da. Orduan, hemen txe, sartuko odoloste apurtxo bat, gazta bai laukitxo bat, eta joango gara gure bolatxoa egiten. Holan, bolatxoa nahi, bai, utziko zazu platertxo bat, pasako ditugu irinetik, eta bolatxoak frijitzeko prest, orduan. Honek, eman gozku denboria, hemen egon gonaz. Bale. Ez, bitxartean nik, Euskal Herrian, nahiz eta murriztu diren, 21. mendean, bagenituen, gutxienez 23 gazta mota, baina hor, askotan gertatzen dana, ez? 23? 23. Baina, nik esango nagoen. Holan, torten jatenak, idia zabala, larreakua, irati, gazta? Gero honek hori urdina, gazta, otzarakua, gazta freskoa. Niri 10 bat otutzen gara, baina 23, ja. Baina hori, nik uste dut lehen, eskualde batzuetan izango zen, inguruko hartzaiek gero, bat hasiko zen egiten, besteak jarraitu ez da izan, da, igual, beti gertatzen dena, zerbait oso ona danean, edatzen dela izter. Zabaltzen da mundu guztira, ero gutxienez ingurura, ez? Eta, ez dienak, gozuak egongo dira ziur, ze jarraitu badute, ero gaur egun arte mantendu badira da, zerbait zeukatela, igual, geratu dira batzuk, hoxe, bertako familikoak ero gustuko dituztenak, ero, noizean behin iteko etxeko kapritxo moduan, baina azkenean, hartzaia zertaz bizi da, gaztak saltzetaz. Eta ez baditu saltzen gaztak, eta nahiz eta bere gustokoa, eta berari duitu, berak egiten duen gazta, ez dakit zein, Euskal Herrian hasiko bazian egiten, ez dakit, mozzarella bat, berea munduko honena dala, baina gero ez badu saltzen,
Bai. Ez du jango. Bueno, gainera gaur egun, errezetak eta gaztanak mundu osoan dauz zabalik. Eta orduan Bilbon itxen da mozzarella eta burrata, olaen enpresa bat badau, itxen dauenak eurenak, Camemberrak eta, Camembert estilokuak eta bebai itxen die. Orduan gaur egun bebai oso edatuta dau, errezeta desberdinak erabiltzia, eta jaztala Euskal Herrian bakarrik Idia Zabal gazta. Ez, gazta mota desberdin pila bat itxen diela. Orduan, horrek bai emote dutzu. Baina horiek ere, ala ere, beti izango dute nik ustut merkatu bat txikiagoa. Edo izan, azkenean horre kompetentzia handia daukate. Ze beste eskuragarri dauzkazu, mota horretako gaztak pila bat, urte pila bat damakiten enpresanak, presio honean da eskuragarri. Presio honean da eskuragarri, baina igual soiaz, ez dakit, imagina unin oiala ontxe, ez dakit, Bartzelonako merkatura. Eta ez dut behitxu, hau da, betiko gazta tradizionala, hau da, Euskadin. Idia Zabala izango basan moruan. Baina gero, hemen txedau, olako gaztandegi artisau bat daitzen dauela oso Camembert ona. Probako nago, erosiko nagoen probatzeko. Bai, zaudela zu, turismotik eta bizi bazara, baina espadokazu gero aukera merkatuan erosaltzeko erolan. Bai, ez dakit. Egia, hor, normala da moda, matenakin, ez? Azkenean, jatetxe bat montatzen badugu, guk jatetxe bat montatzen dugu, eta gure ideia da, ez dakit ze sukaldaritza mota eskaintzea. Zu hasi altzara, eta ikusten baduzu, jatetxea hasieran irekitzen da, baina gero egunero utzi daukazula, esatuzu, zerbait gaizkiten nahi gara, hori ona da, ez? Orduan, moldatu behar duzu, nahiz eta zuri gustatuko litzai duzuke dena gordinik egitea, honek ez du funtzionatzen. Orduan hasiko gara hemendik aurrera egiten arrain sopa betikoa. Nik hori behitu, guri enpresa munduan eta erakutzen oskuen unibertsitatean ez aukitzia maitxasun da lotura asko zure negozioan gan. Eurak beti esaten zauen txinatarren negozioen moduan ikusi bezala dana. Hau da, zuk, igual txinatar batek zabaltzen dau basar bat, ez? Horako basar bat. Arrakasta espada ukitzen hori itxiko dau eta zabalduko dau, manikura denda bat. Horrek arrakasta espada ukitzen igual itxiko dau eta zabalduko dau, beste gauza bat. Esara jarri behar txakurtu eta esnik, nire basar bat izan behar da. Hori da, esnik urot jatetxe bat mexikarra joa. Igual mexikarra zabaltzen dut, eta ez da zure errua, ez da merkatora errua da, denboran da dagozen errua orduan, ez zaitez maite mindu zure negozioataz, eta aldanean be, utzi da, izan malgua aldatzeko, ez? Hori ikasi, ez dakizu beti esaten jendeak, ez? Nire hiru printzipioen arabera hau ezin da egin, ez da izan, ni hortan, ni 40 dauzkat, printzipioak, ero ez dauzkat. Eta moldatzen juten, ez? Egia da, egoeretara moldatzen juten. Nola dagoen asuntua, agian, ni normalean, lehen, hori kuadriakoek flipatu egiten dute, lehen nik norbait korrika juten ginen, bizikletan, eta norbaitek lan hartu, eta eraso egiten bazean, ni atzetik juten nintzen. Eraso? Eraso, atakatu, erasoa kirol munduan esaten da bat doa, juten gara lau bost batera, eta bat hartu eta bum, martxa egitea. Eta atzetik juten ginen danok. Hene? Gu horrelakoak izan gara beti, eta erdi jarraitzen dugu lakoak. Oia, pixate hortan malguagoa gara, eta segi lasai, baina ikusten badu jarraitzen dugula, ja pixkanaka urduritzen hasten gara, eta 5 segundutara dana beratzetik. Benetan? Hombre. Aia, umiek moruan ez da deze. Gizonak, normalak, simpliak, pasiboak. Simpliak bai. Bai, beste baina aurrera iritsi behar da. Bueno, Patri, denbora juten nahi zaigula. Jarraitzuko honek betetzen. Hartuta frigitu, ez? Frigitu, saltzia bai birrindu, eta etorriko gara, batzuk frigitzen dauzkagunean. Saltzia birrindu, bixa batera zerbitzatu, eta, gazta sobratzen bada, jango puxuetan. Lasai, gazta sobratu, ze nik oraindik gazta kontua badauzkat hemen. Oso ondo. Hemen txe olixua bero. Zartu, bi eskoa guateak. Nire asimetrikoa gustatzen jatu. Eta hemen txe sartuko, gure, aragi bolak. Aragi bolak. Hori da, beteta doiesenak. Bi aldietatik egingo ditugu. Eta izu gero zerbait, papelarekin, ez? Hori da. Hor, gazna kontuak eta jarraitzen dugun hontan, hor dauzkau batzuk esaten, ardi esnez eginikoak, hor dauko Idia Zabala, erronkari, bardeetakoa, gero daukau hauntz gaztarekin indakoa, hor badaiokoa, gero daukau behi esnez eginikoak, hor labarren eta arangoakoak, eta horren arte, gero badauzko honek izango ziren, esango... Zarata inbiutzute, Sigor? Zegin altu hau. Zuka eta, jarraitu. Enbeste, zata ez da.
Eta gero berezi batzuk ere badauzkagu, hor Siberuan badaukagu bortu gazna, azkenean hartzaiek alturan heroiniko gaztak, hau dira sarturiko gazta, benetan bixiak direnak, gero pitxer edo txarrokoa, hau bada, sarturiko edo honek gaztak hartu, gero birrindu iten dituzte, eta botatzen dituzte holan, hau potentea, izango zen gure, ez dakit, gure gaztan beran antzekoa, betikoa, holako krema antzekoa, indartzua. Treskakoa, antzada gazta egin berriaren orea txikitu, ura eta esne erantzi, eta hau egunero irabiatu behar da, gazna egoziaz, Zuberoako zenbrona, hori, gazta kontuetan Euskal Herrian, zorionen zaberatzak garela, gazta maite dugunok. Txorienen ez, Zeba? Bizatik eratuko jaten lehen bakarrik. Eta ez da izan boletan sartu duelako? Ez da izan boletan sartu duelako? Sagutxua badauz eta txorienen. Sagutxuak ez honeri arratoiak. Honeri tamaina handiko arratoiak. Bueno, hau irekiten jarriko barriro. Bai. Aragi bolei eta buelta emon gotzau. Nik hau probatu gara. Bai. Proba hau. Zango estazu. Ondo hauen ala ez. Aber tapatxo bat. Enuk esango, holan, oingo dena. Xilduai. Tomateak hori dauka. Bai. Berotzen danean da... Dantza gustatzen dakola. Dantza gustatzen dago, eta... bueltatu da gotelea Euskal Herriko sukaldetara. Gotelea, jentea kentzen ibiliza eta etxian, gotele guztia paretetatik eta, bueltan da berriro ere. Gaina orain tendentzi berria dira holan gorria, holan koloretsua. Ikusakurrian lehenko gunean olako dekorazioko tendentzia berrixak eta gotelea eta duralesa bueltan datorra da nik esan. Duralesa, bueno, baina gotelea, ni gotelea... Ez dakit zein gorroto duten gehiago, Ni gotelea bi etxetan kendu dut, batean nik kendu dut. Horrek badauka lana, Ia ikonitzan. Nijadorakin aldijakin ematen hautza dara zuri-zuria. Igual, hobeto, holan, geruza bat potolo jartzi da, naiz eta sentimetro bat galdu paretan edo bi, hori matia gainetik, ez? Holan rasiatu dana, butzi lixu-lixu. Gotelia hori eskutatu eta geratzea. Ostra, zikina da, betxo, nik hori nekien. Ze gaina, nik endunen azan gotele lobia. Badaude, gotele batzuk, txikia fina batzuk ematen dute, hor da hola, Aramotzeko mendikatean olako tontortxo handiekin, eta hango zulo guzti eta sima guztiekin, eta hori tokatu zitzaidan nire ikentzea. Eta hori gauden etxean ere, zegoen lehen gotelea. Eta kendu zue bai. Bai, hori ja adinean aurrera junala, esaten duzu, diru batzuk aurreztu beharrean, osasuna irabaziko dut, dakienari utziko diot, eta dakienak egin dadila, ni baino betu ingo duela, eta azkarrago seguru. Nik egitza da, betxu, holan, diruz eta aukeratu inbizanez, ezin gauen ez danain, bakarrik endu ginen holan salan, haundixena salako, gure gelan, eta pasilluan, da gero beste bi gelek zeukaten gotelea. Eta gainera, ezan gotelea zan, gotelean papera. Osa, jarri zabien, aurreko jabiek, papera, baina gotelean testuriakin. Eta hori kentzeko, zaila bada? Ez dakit zaila badan edo, nintzen ibilik entzen, imaginatzen osun goruan. Baina ikusi naben da hori, lehenko urtu inbida, gero kendu, gero saben ondo itxastuta. Hementxe, hau, prest, eta ontxe beste sartagin baten, zeben olixoz beteta daukau, hemen jarriko tomatia, eta aragibolak, ez? Eta aragibolak, eta hor utziko itxugu, zer? Ez, aragibola beteak. Aragibola beteak. Ez, kontutan, telebista horren jarri duzuen entzako, horrela ikusita aragibola normal batzuk ematen dute, baina ez. Gazta eta odolostez betea daude. Hori da. Gazta, odolostea, aragia. Odolkia, nahi duzen modu. Buskantza, tomatia, porrua, badie potentiak, haugoiaz 5 minutu ustera kosinatzen, eta segitxuan etorriko gara, ea zelan geratu den barrutik. Lehenko jarrikot saltza apurtxo bat, oinarri bezala. Eta jarriko itxut, zenbateko razioa, 3koa. Horreko tamainan bi. Bi? Beteak badira. Joder. Segun zer jandugun gero. Zako xurra, ez? Bueno. Zigorren jatetxera, joaten bazara eguneko menuan. Nik... Kontu zibili. Zuk ez tozu esan, ez
zabaldu bidogula jatetxe bat? Bale, baina izango da, horrelako bat jarriko genuke gure jatetxean, eta baina izango dira, 12 plater txikiero jango dituzte, 14. Orduan, gozekin inorrez aterako. Holako, dastaketa menu bat nahi dozu eitxia? Bai, ja behin itekotan, bai. Bai. Estatuko litzea, ni bai. Beitu. Bai, eltzekarian abeti erdian jartzeko horrek ere maite ditugu, Hementxe, gure aragibola, beteak, odolostea eta gaztarekin. Gazteizen gaztetan gazta, guztetan gazta. Ezer? Txatik beti gehitzuzian niri. Guri? Guri, bueno, berdin da. Gazteizen gaztetan dan gazta, guztetan gazta. Bitxu. Niri bai. Bitxu, hementxe bete garrixa. Nik asti hartu do, bitxuzrego zuk hasta... Bueno, Ondi xaukotzu, Eta barrula. Oso naze, odolosteak ematu dutza, krematxu puntua, gaztago bai, altza huitxotza saporia, kasixa eta gainera pikantetxua da, eta tomatiakin. Benetan gozua. Osona. Zuz egatzazu. Atzo esan izun. Zer zan? Foa, perretxikoak, arrautzak, eta esan doztazu sorpresa bat, edo trampa bat, o zeus esan doztazu, ekartzen doztazu. Ez, esperimentua. Zurekin. Zuen aurre. Bueno, netako bai sorpresia da, Batzuk atzotik egongo zaite itxagoten, ea zerrin behar genuen onjoak eta arrautzak eta, bueno, hemen dakago, ingo duguna da, onjoak ahatek ibelarekin eta arrautzekin. Hori bai, ikutu berezi bat eman diogu, arrautza temperatura basuan egindakoak dira, ekarri ditut egin daia. Eta, bueno, errezetaperak ez dauka misterio handirik. Esan dakoa, atzo zenbate osai esan dituen, 3 ez? Atzo, bai. Bat gehiago, 4. Bat gehiago, bueno, gatza ez dugu kontatu. Bueno, kontatuko izu nola ingo duen errezeta, eta ikusiko zuen, bueno, gure etxean behintzat gabonetan arrakasta handia izan zuen, eta egiten baduzu zuen etxean ere, izango du. Lehenbizi, kipularre osten jarriko dugu olio pixkatekin. Jarraian, onjoak bertara bota eta salteatu. Egin dado denean, foa plantxan ingo du gatzez eta piper beltzez ondua, oinarrian jarriko ditu onjoak, gainean foa, eta bukatzeko arrautza temperatura basuan sarteiti pasatuko gainean jarri, eta listo. Betxu, titau. Eta zurekin ez dute, bueno, ja badaki zer zan, froga bat egin nahi dut, eta... Experimentu bat zaratanik, zera, kontaiazu. Egin ditu dana, arrautza hauek egin ditut, 63 gradutara 40 minutu egon dira, ez? Bagizu erron erraro, da gailu hori, ura mantentzen duela, nahi duzun denporan, temperatura horretan, ez? Orduan hauek daude, barrutik zuringo bat egin da, egingo ditugu gero, plantxati pasatu, aber nola, arrautza, eta asmoa da, ahatek ibela hemen egin, eta oli hortan, geratzen den oli hortan, arrautza hor pasatzea. Orduan arrautzak beha aukiko du sapore hori giberana. Hori da. Orduan hemen, esan dakoa, onjoak egiten hasiko gara, zer baino lehen, eskerrak nire lehen guzu enekorite igorreri, onjo hauegatik, izostuan euskan, eta oine jarritute desizosten, eta gero izango hori, tipula erregozi, onjoa bertan salteatu, eta gero azkenean fuaitea. Oso ondo, ahate gizajuen gibela ontxe gabonetan pila bat jandugu, ez? Azkenean pateak, foagrasak, hola gene freskua bai plantxan pila bat jaten da, badi oso aberatsak burdinan eta A vitaminan, eta oso ohikoa da, ez? Ahatiana geixen bat, holan jatiana. Ahatekiak eta gabonetan asko, holako jai, ez? Gabonak ero jai berezietan, egun berezietan, ez? Urte betetzietan, ez? Presioagatik besta egunero jateko zerbait. Ez, eskuragarri dau, baina gabonetan pila bat ikusten da, ez? Eta bakaioan gibela bai jaten da, ez atiena bakari, gibela jaten die animalixa danena, baina bakaioana interesgarri xa da, nutrizionalki esaten dago ez, bere olixua, horrek propietate asko daukala. Eta orduan hori jendeak hartzen dau, bai, elikagai bezala, eta gero lako pastilla tanta. Ez que baina oin daude pastilla. Gu gazte ginenean, hori oso ohikoa zen, koiarakada bat, makaiauan olioa txikitan umeari ematea. Eta horren zaukan zapore bat diabruena. Zuetako askok, seguruenik inoiz eman dizuete, eta egia da oso ona dala, baina gaur egun baiten dituzte hori, holako ampolla txikitan, eta hartu tragatu iten duzu, gero ampolla hori sabenean apurtu, eta hori hori... Ez duzu zapori egartzen. Ez duzu zapori egartzen. Baina lehen,
Bueno, hori gaina, ez da izete behotan be bai, bazeon baten derrigortzen zitela umei beti horrelako Bakaia bana? olioa hartzen. Ene. Nik azkenengoa legunean sapoa inuen, sapoaren gibela, Bai? rantxan, eta oso osua. Oso goxua. Batzuk, esaten daue, bueno, vitamina A pila bat daukala, baina vitamina A geixegi aukitzia bebai ez da ona, ze hori toksikoa da gizak dako. Adibidez, eskimalek debekatuta daukie jatia hart xurixan gibela, ze hori pozoitxua bihurtu leike vitamina A geixegi daukalako. Beraz, animali batzukin bebai kontuz auki bidala, geixegi ez jatia. Claro, baina hori zaman neurri batzuetan, egunero jaten bauzu. Bueno, egunero jaten bauzu, hori atian gibela 500 gramo kilo bat, baina ez dut pentsutan jendeak egunero itxen dauenik. Ez. Nik uste dut denakin, ez? Osea, badaude hor bai, nola da, fruta gereziak ero jaten baituzu, hartu eta egunero ez da izen bat, bueno, komunera jungo zan oizean behin. Bai. Boixe, bi arrokari bisitatzea aitera. Arrokari bisita itxera, bueno. Horek erraiak diez, azkenean gibela erraia da, eta jendiai atzera itxotza askotan erraiak eta jatia, baina fuari ez dutzi ino esekolan atzera itxen, eta fua azkenean, bueno, gibela errai bat da, eta baina hori gustatzen da. Nik umeak eta sirikatzeko eta askotan, basatuzten ni etxera jatera, eta bai, zer deko zu, bueno, gaur daukat, azalorea, brokolia, eta gero gibela. Bai, esaten amai oso daukat, foa pixkat eta aurrena sarrera moduan, bueno. Bai, marketinga da. Ez da txanda. Marketing kontua da. Bai. Vale, kipula gorritzen, o tipuletak asuntan. Bai. Eta barrura, onjoa. Zatia ondixetan. Bai, gero nahi dut nabaritzia eta hau, sardezkarekin eta labanerekin jateko errezeta bat izango da. Ez da jungo zati txikietan. Oso, bueno, gero egia da honek ura botako du eta murriztuko dira, oraindik hemen. Eta beti, erabili behar baituzu onjoak isostuak, ez utzi erabat izosten, zebitu hemen ja ur pixkat geratzen da hasi zen. Honek, onjoan sustantzi guztia dauka, ez bota. Zapore dana. Hori ez bota. Oin, falta zeguna da, bueno, gure onjo hauek, hemen, salteatzea zubizian, eta pixkat gorrituta daudenean, ja erdin daudenean, etorriko gara eta ikusiko du urrengo prozesu guztia, bale, Pate? Listo. Zago kolore politia, Gure onjoak, rest. Orain, fuari botako diogu. Beti, ondo imarra, sartei bat hemen bero, gatz pixka bat, piper beltza, bi aldetatik, eta inungo oli hori bota gabe, fuak daukana zerbait da, koipe pila bat, hartu, eta ingo duna da, gorritu bi aldetik, oso bero eta buelta izango da bakarrik azkenean. Hemen guk gero atako du papelera, suberoa jatetxean iten zuena hilariok zan, hor koipeak endu bat zego gehiizkoa. Izaten zuen sartagin bat hemen saldarekin, salda beroarekin, eta, olioa geratzen da. Sartu ditzen zenun hor, eta olioa hor gainean geratzen zen, ateratzen zuen, lehortu iten zuen, eta horrela esan ostutzen ez ezer. Orduan, behin, hau, bizi daukagula, izango da, horxe, gorritzea besterik, Ondo, vuelta eta vuelta. Bai. Eta honek, zigor, honek zure, lehen guzu egen mondotzue, baina, nahi badozu honek bilatzea, enbiozu baso bainu bat. Bagizu zean baso bainu bat. Ez. Betiko menditxanguak, baina izen poetiko bateken. Da, Japoniatik eta datorren olako tendentzia bat, eta eurak esaten daue, irixetan eta industria pila bat dauela, eta estresa pairatzen daue pila bat, eta orduan, putxo bat desestresatzeko eta itxe dituzte olako baso bainuak. Hau da, juetia, naturara, han pasatzea 2-3 ordu, eta han iriko soinuetatik kanpo eta iriko usainetatik kanpo, putxo bat lasaitzen dira. Eta horrei deitzatzi baso bainuak, eta orduan, hementxe Euskal Herrixen eta Asiriolan enpresa horrek bai loratzen, hori eskaintzen dauen enpresa. Eta hori eskaintu iten da? Eskaintu iten da bai. Norbaiten neki mendira o basora huelta tematera jo nahi badu, nito hain egiten dut, Baso bainu bat hori da, azkenean. Txorien abildu eitb.es idatzi. Bolondresak audiko ditzu, seguro pila bat, baina ez dakit igual, batean batek bilurrokiko dauen ibilbide bat edo galtzeko, baina bestela hori errexena da, zure herriko
gaur egun doden aplikazio guztiekin. Ja, bai, eta horregatik niri harritu da notizia honek, ez? Hori baso bainuen enpresa, baina, bai, geroz eta arrakastatxua komen diela. Bai, gaur egun ja, ez zara korrik egiten juten zara running eitera, ez zara pasioan ibiltzen juten zara, Nordic walking eitera juten zara. Eta ontsa menditxangorik ez da zuitzen, ontsa duzu baso soinua. En fin, bueno, eta ero besarkatu behar dituzu, zuaitzak besarkatu, beraiekin, konektatu eta... Bueno, aizue, bakoitza libre da nahi duena, baso baino bat eiteko nahi duena. Bueno, hemen, arrautza temperatura basuan, orduan, asmoa da, uste duzu, arrautza hau... Ah, behitxu. Egin da dau, beste platertxo bat atara edazu, epatun ez. Jarriko zu paperak ime bai? Ez, horrek ez du behar paperik. Eta hemen, temperatura basuan dagoen, arrautza hau uste duzu, dana bildu eta, nahi didana da, bueno, fuak hemen utzi duen koipe honetan, gorrituko dut, eta... Hemen beste sardezka batekin. Oh, yeah. A ber, ez da lapurtzen! Emozionatu egin naiz. Eta oin, orduan. Bueno, arrautza delikatua da, orduan hori bebai kontu ondixekin ibili bida. Hau, izalduko dut. Bai. Talako sartaritxo batzu egin duzu. Oinjo batzuk. Hau pintxo galanta, Hau ez da pintxo bat, hau da goimaiako platera, padre. Bueno, baina, pintxo bat bai ban taberna datalako zue olako zehose. Igual 6-7 eurota, baina, bueno. Bueno, hombre. Hora inoen bida. Jota, hori ogia purtxo batekin, Horrela. Hoxa daukau. Batzuk esate dute, abebun papam, abemus ogilla. Abemus ogilla. Bai, zera horrek, bestela horre behira daude bestaldekoa. Olio, txantxa bat. Ja, hemen, olixo bat olan boiurrana edo... Bueno, niko zapore hemen, onjoa dauzka. Bueno, baina emoten botzazu. Ez da txartu etorreko. Gatz larri pixka bat, eta behira zeitxura daukan, gure, ikusten duzu hor laino artean hemen gaude, hemen daukazue gure onjoak foarekin eta arrautzarekin. Hoxe, gorringua zapaltzen dugunean, politxa da. Bai, venga. Oh, bitu. Zuzu, Juan Garrigo, nik hemen labana behar du, Patri. Labantxo bat? Bai, finxi hau. Baina, etxean gauz, ez, Patri? Txorien egure etxea. Onjoa, arrautza, eta foa. Zelan dau? Foa, zeona. Zez, mesedes, Bueno, ze behitxu, zatitxu inbinabe, baina dana janbio, zigor, eske. Bai, lasai. Foa, bitxia da behitxu, foa. Nola idazten dan? Bai. F-O-I-E, foie. Eta esan, foa. Justo, ez dauzkan beste bi bokalekin. Osa, 3 bokalekin idatzi, eta esan beste bik ez. Bai, nik txiste bat esan binabe, baina ez di orduak. Orduak, beti. Kamaratik kanpo kontaukat, eta bixer etorriko gara, beste bierrezta oso goxoken. Hori bai, bihar gozaldu da betorri. Bai. Potentea da. Bueno, ados. Bueno, bihar bete.